Ezetu dozu ezuek jendea tortea aloborean ezetan dotzen zu edo zelan da? Aloborien. Garitarako eta behar horretarako etorten ziren? Harto batzeko bai, harto hartako bai. Aloborien, Aloborien, ez da? Ibilitxe ba, da. Ibilitxe ba. Bai, ez da? Txotxo behizela. Bai, aloborien. Ba. Horre, aloborien jornaltxu bat pago egiten daken edo? Diru izeten zan edo jatordue izeten zan edo zela? Jatordu bai, diru bai. Eta diru bai. Bai. Biek izeten ziren, ez da? Eta zentzu beharretarako izeten zan hori? Garie, hartoa... Beharzikuek. Beharzikuetarako bere bai? Gari, hartu... Beharre bat, azpigarri batiak. Azpigarri batietako, egenti bat ezan. Ba, beha, orduan tototipo lehetezan. Tototipora, bai. Beha, jornalin bilitxezien. Ba, jornalin bilitxezien, bai. Beha... Hau tximente puntu eta horre banak. Horre jornalin bilitxezien. Horre jornalin bilitxezien. Oztan ziren guri iseta zan, ba, jan bat, apari hon bat emon da, aixa zamaitxu. Aixa zamaitxu, ez da? Egune biherrei, egun erdiz iseta zan, jendela arratzaldia. Atzaldera eta, emon jateko apariz eta, egun bat edo, biloz bat edo iltxe zan da. Bai, Bueno, ero, truke do bai. Nik egor zuretzako eta zu bizan nintzako... Bai, hori bai, hori bai. Osa, alde batak bestiak lagundu. Hori da. Nabora itxitan jarritxe zan. Igual hiri bustorizek bitxe, zatzakatateko. Da gero era jamekuek eta bizarro etxi bestikuek. Osa, bat ez dira hundu. Eusolana, ez da? Apur bete, eusolana. Bai, hori bitxe zan.